Bildu udal taldetik positibotzat jotzen dugu Zorrotzaurreko kudeaketa batzordeak hartutako erabakia, non Zarrikoko zentral termikoaren ezarpena bertan bera geratzen den. Hala ere, uste dugu, bai udalak, bai kudeaketa batzorde honek ez duela beste irtenbiderik izan gai honetan egin duen gestio txarra dela eta. Gestio txarrau bi norabidetan finkatu dezakegu. Alde batetik, gaiarekiko egon den gardentasun falta eta bestalde batetik jendearen parte hartze falta. Halare, espero dugu erabaki hau gai hau denboran luzatzeko estrategia bat ez izatea. Eta horretarako adi jarraituko du Bildu udal taldeak. Hemendik aurrera, uste duguna da udalak gaiaren inguruko alternatiba txosten bat dela landu behar duena, alternatiba txosten bat non Zorrotzaurreki behar izango dituen beharrak nola azetuko diren, azalduko den modu ekologiko eta jasangarri batean, eta txosten hau bizilagunekin kontsentsuatu beharko da. Espero duguna da, udalak esperientzia honetatik ikasi izana eta garatuko diren urrengo proiektuetan akats berak ez egitea.